Zian zerreko hogeita zerraigarren domekien. Gaur, jaungoikoan itxa, hildo beretik dijoazte eleizkizun osoan, eukaristi osoan. Alde batetik dekogo mesan liburutik irakurriko dugu zanak. Barkamena eta erruki agertzen da, behin eta berriz, eta eukaristia medizina lesbe agertzen da. Eta bestetik daukagu, jaungoikoan itxaren maitik entzungo dugune. Eta hildo beretik dijoazte, maitasuna, errukituzena eta barkamena. Biek, elmugaraino, biek leku beretik. Horregatik lehenengo irakurgan ikusiko dugune, gaiztoak egindako pekata dauenean, berak bizia zoten dau bere burua. Hor zer esan nahi dau gure kristau bizitzaren txat. Normalien esan nahi dau, gu gaur egun, benetako jente gaiztoa ez dugula ezagutzen. Baina, gure eguneroko bizitzan be, geuri be gertatzen jakune da, noiz behinka, gauza txarrak egiten dugu zala. Eta noiz behinka be, pentsatzen dugu zuzen egin dugula naiz eta gauza txarrak izan, ez gara damutzen. Eta jangoikoa zera nahi dau. Guk onartu behar dugule, geugaz bizitzen dauana, neulez jangoikoaren semiala badala. Eta horregatik gauza txarto egiten dodanien, damu egin behar nazela. Handago jangoikoa barkatzeko prez, bera dago atea ez dago itxite, irekita dago, neure tokatzen jat irekitia. Eta egongo da jangoikoa, baina neure edo zeure ikuspuntua sakontzekoa da. Geuri tokatzen jaku bidea hau egitea. Eta horretarako salmoan be erantzun lez agertzen da. Komuto zoute zure errukiaz jauna. Jauna ez da inoiz ahaztuko errukiana. Bere potere hundiena lehenengo toitxaren entzun dugun moduan barkamena eta errukian dagoela ipinite. Eta zergatik esaten dau esaldi hau eta salmo hau gauza hau. Kristau ontzat askotan kostatzen jakune da barkamena emotie. Barkamena zabaltzea. Eta horregatik gauz deituta barkagileak izateko. Guk onartzen dugu gure bizitzan barkamena bidogule. Baina guk be errukitxoak izan bergara. Hartzen duguna be zabaldu behar dugu osta bere. Hau da geuri tokatzen jakuna egitea. Horregatik hau egiten badugu, Kristoren Jesusi asmoak eukiko dugule. Guk, goikoaren semialaba garianok, Jesu Kristo dekogo irudilez. Jesu Kristo geuki ebasan sentimenduak be, euki behar duguz. Ezin dugu, esan kristau gariala, kristauak gariala eta geuretzat oso importantea dela kristautasune, gure ekintzekin, gure adieraziekin egiten ez badago. Gure abotza eta gure ekintzak hildo beretik joan behar dira. Horretarako gauz dituta hau egiteko. Eta evangelioan, damutu eta joan egin zan zergalariak eta magalduak zuek baino lehenago datoz jangoiaren reinoa. Zer gertatzen da? Jangoiko atorten da eskatzera. Zoaze nere maastira. Esaten dugu baietz, baina ez da joaten. Biztia esaten dugu ezetz, baina juten da. Askotan, eta historian zehar geuri gertatzen jakune, askotan gertau dala, mende honetan pasadien, beti, kristauok igual, kristauok eta orokorrean jente guztia be, esaten dugu gauza bat, baina gero ez dugu betetzen, egiten dugu justu kontrakoa. Eta kontrakoa biterakoan, komeriak etorten dira. Eta horregatik gauz deituta egiteko esaten duguna bete behar dugule. Gure salbamena etorriko da, jangoiko gaztopo egin eta gero, gure benetako bizitzaren aldaketa bat dago. Eta aldaketa dago gure baietza. Guri tokatzen jaku baietz zatea. Besterik ez, baietza esan behar dugu, baina sakondu eta sinistu. Baietza behar dugule. Eta mundua aldatzeko gauzarik ederrena izan lehi,
bakie, danok ondo egotie, eta ipuine. Mundu herri bat sortu behar dugule. Egon zan gizon bat otoitz egiten, eta beste misionari batzu be, bakiaren aldeko, danak ondo egoteko. Baina, badera bat eukala. Zer egin behar dugu mundua hobe eukitzeko. Entoa, momentu batean, zeruak ireki ben, eta derrepente, trumoi bat, eta Jaungoikoaren agotza. Komodidadia behar dozuela. Komodidadia behar dozuela dugu, guk ez dugu haitzen, zergatik komodidadia behar dugule. Eta Jaungoikoak esan dutzen, komodidad. Azkenien, Jaungoikoa da gure eredua. Jaungoikoak emoni uskunebe, giuri tokatzen jaku emotie. Berak, egin ebazan gauzak, geuk hartu genitun, guk bezabaldu behar dugule. Eta guk guztiok, Jaungoikoaren sentimentuak eta ekintzen, gure bizitza adierazten badugu, mundua asko hobea izango da. Hau da geuri tokatzen jakuna. Mundua hobetzeko bidea da